Arte ederretako lizentziadunak argitu die Frangeri sarri etortzen zela dauden jatetxera Guggenheim eraikitzen ari ziren garaian, eta ordin horretan inspiratu zela museoaren parte baten kolorea aukeratzeko. Tirabira gogaikarri bat sortu da urruti zalantzan jarri duelako, jabeak jatetxea promozionatzeko zabalduriko asmakizun interesatua dela argudiatuz, eta bere emazteak lehor moztu dio etxa, esan ez denerako duela iritsiren bat eta ezer ez dakiela ezertaz. Antza denez, urruti humilatzen disfrutatzen jarraitzen du orain mende laurden bezala. Beti izan zen agerikoa bere mespretxua, eta mediku batekin ezkonduta espero zuen estatus ekonomikoa lortu ezak eraginiko frustrazioa zela uste zuten lankide guztiek. Bere artean, zer ikusten ote duten bestek beroriengan, berorien harremanean eta sarkasmoa menderatuz, Pilarrekin atsegina izaten alegintzeko asmoan sendotu da. Con unas patatitas, ajitos y cebollitas tiernas. Odolak irakiten jartzen dizkio abeituari, sukaldariek eta zerbitzariek hartu duten txikigarriak erabiltzeko gasketa horrek. Memoria ezin hobearen erakuspena eginez, maitreak gizon lodi eta seriosa, halako notario aire duena, kartako plateren zerrenda luzea errezitatu die buruz, denek bana daukaten arren eskuan, urrititarte luze batez isilik agonaraziz. Ondoren, errezitaldiaren gehigarri, plater bereziak aipatu dizkie. Bacalao con berenjenas y tomatitos, cola de merluza gratinada, solomillo al foie con salsa de vino.